Kalera dinamika bultzatuta, uztailaren 20tik 27ra oinez zeharkatuko dute Euskal Herria euskal preso politikoen eskubideen alde. Gernikatik abiatu eta Lakuntzarainoko bidea egingo dute bi helbururekin: euskal errepresaliatu politiko guztiak Euskal Herriko kaleetara ekartzea eta jai giroaz gozatzea. 8 egunez zehar Euskal Herriko herri ezberdinak zeharkatuz, Euskal Herriko herrietan zehar elkartasunez eta maitasunezko aldarri hori zabaltzea. Orain dela gutxi euskal preso politikoen kolektiboaren eztabaidako ondorioen berri izan dugu eta preso horiek positiboki baloratu dituzte. Oihana Agirreren hitzetan, Espainiak blokeoari eusten dion bitartean, EPP-karen jarrera ateak irekitzeko bultzada izango da. 40 urteko kanpaina latza eta gero, ezker abertzalearentzat prozesu independentista bat irekitzeko zeregina behar izana bilakatu denean eta konponbide prozesu baterako erreinu espainiarra ate guztiak itxi dituenean, presoak espetxetik lehenbailen ateratzeko zerbitzu guztiak irekitzeko premia dugu. Eta horretarako, presoen kolektiboak egokien eta eraginkorren haututako bideak babesteaz gain txalotu egiten ditugu. Testuinguru horretan, presoen kolektiboko kidei babes adierazteaz gain, haien eztabaidaren emaitzak behar bezala gizarteratzeko garaia iruditzen zaie. Ezinbesteko dugu, inoiz baino gehiago, beraien babesa eman, beraiekin egon, beraiei lagundu, eta guk ere jakin dezagun gizartean, kalean, auzoetan, herrian, Donostian, emaitza horiek, erabaki horiek behar bezala babeste, baina batez ere argumentatzen. Presoen kaleratzeak prozesu independentistari eta konponbideari ekarpena egiten diola uste dute ezinbestekoak direla. Baina presoak kalean behar ditugu ere, prozesu independentista eta bake eta askatasun prozesua gura eramateko. Herri honen borrokan ezinbestekoak izan direnak, orain eta hemendik aurrerako borroka bidean ezinbestekoak izaten jarraitzen dutela. Kalera dinamikakoen iritziz lehentasuna du presoen kaleratzeak eta prest daude kaleratze horrek nolakoa behar duen adosteko ere, baina mobilizazioa ere beharrezkoa iruditzen zaie eta horren baitan kokatu dute udako kalera martxa. Euskal agenda politikoan gaia presente egotea sustatu nahi dute. Lehentasuna gure ustez kaleratzea da, kaleratzea adostea. Eta hori prest gaude eragileekin esan bezala adosteko. Eta bitartean, amnistiaren aldeko borroka jarraituko dugu. Eta hola kokatzen dugu, beste urrats bat gisa uztailean antolatzeko martxa. Gernikatik Lakuntzara egingo duguna presoen alde. Gure ustez, momentu honetan, mobilizazioak indartzea oso funtsezkoa da Euskal Herriko agenda politikoaren lehentasunen artean presoak kokatzeko eta presoen korapiloa askatzeko.